Askotan emakume bat zitatu baldin badago epaitegian goizeko 10etan, baitxo egin behar du ordu terdi deklaratu arte, hori onartezina da, ez bakarrikan izan daiteke lan eskerra handia dagoelako, baina baita ere da batzutan epaileek eta fiskalek beraien erritmo dutelako eta nik uste guztiz hori onartezina dela. Gero horrez gain, urruntze agindu bat indarrean dagoenean, askotan deklaratzera joten denean biktima hori, biktimak askotan sartu behar dira gela batetara eta erasotzailea gaude hori itxoiten kanpoan. Hori ere nik uste onartezina dela, porque azkenean biktima da, pairatzen ari den egoera larri hori eta erasotzailea benetan, gaizki egin duen pertsona. Eta aparte ere, epaiketa duzunean, biktiman ere gela batetara sartzen dira epaiketa izan baino lehenago, eta gero ja, nola urruntza agindua dagoen eta ezin diren ikusi, gero ja epaiketa hasten denean sartu behar da, biongo batekin, momentu horretan epaitegian bertan biktima ematen du gehiago, nire ustez gaizkiago tratatzen dela, administrazioa gaizkiago edo okerrago tratatzen duela. Horrez gain, batzutan ere gertatzen da, nik uste salaketa bat jartzen denean, nire behintzat beti aholkatzen dut ahokatu bezala, biktimari dituen froga guztiak hor bertan ematia, ez? Bai mediku frogak, zein mezuak, eta dituen froga guztiak, gero beti ere epaiketarako askoz ere errazagoa izango gara epaiketa hori aurrera ateratzeko. Baina batzutan biktimak frogak ez baldin baditu, ja fiskalaren aldetikan edo epaiaren aldetikan, ez dakit, frogak ez ditu, agian ez dago esaten egia, horrelako kontuak. Aparte ere, oso garrantzitsua ikusten dut, orain dela 3 urte, Gipuzkoako abokatuen elkargoan beti abokatu hori, turno honetan ginen abokatuei kurso bat ematen ziguten, ez? Urtean behin edo bitan izaten zen eta normalean bete beharrezkoa zen. Gaur egun, orain dela 2 urte edo kurso horiek desagertu egin dira, krisia dela eta nik uste kurso horiek berriro egitea, abokatuen formakuntza zentzu horretan edo esparru horretan oso garrantzitsua da. Eta, beste puntua nik uste garrantzitsua dela, eta agian ez da sortu dezakena, abokatuen artean nik uste biolentziasko turno honetan abokatuok denak emakumezkoak izan beharko ginatekera. Uste empatia askoz errazagoa dela eta askoz errazagoa dela ulertzea emakumea zaren momentutik eta biktima horrek jasaten ari dira. Ulertu behar dugu guztian dagoela edatuta emakumeen aurkako indarkerian arazoa eta zehatu bergea txip hori aldatzen ze. Epaiketetan nik uste eta askotan hori gertatzen da, frogarik ez dagoenean. Tipoa baldin bada etorkina, pobrea edo mozkorra edo ez dakize, orduan susmagarria da, baina tipoa ondo jantzita baldin bada, ondo itzite baldin bada eta nola sinistuko dut emakume honein tipo honek alakorik indula, ez hor? Klasismoa eta beste aurreritzi pila bat emakumeen aurka jokatzen dute kasu honetan. Hori bera gertatzen da bai erasotzaileen kasuan, zein biktimen kasuan. Ez dut instituzioak inbertsio handi bat inberde dela. Gai honekin bukatzi, dela gaur egun gizarte bizudune arazo larrienetakoa eta neurrixek tamaina bereko izan berde dela. Prebentzio lanin inbertiu berdela, emakume jabetze prozesun inbertiu berdela, legik rebizau berdila, emakume jartzezkoen arreta zerbitzuko hobetu berdila, azkartu berdila, eraginkortu berdila, eta esparru da, ez dakit bat, ez nuke zango, prebentzio lan egon, ezateaz. Igual azpeitira zein da, azpeitira da eskualdea, zozer buruatze zaizu? Guk jarraitzia, prebentzio lanakin eta emakume jabetze prozesuk bultzatzen. Eta herritarrak sensibil zaute, erantzun soziala aktibatzen baita. Ni ere guztiz ados dugu nerekin hori prebentzioaren kontuarena. Eta horrez gain, abokatu bezala biktimekin edo erasotuekin, emakume erasotuekin egotarena eta epaitegian lan on bat egitea. Baina nik uste ere garrantzitsua dela azpimarratzea hori, nik uste arazoa estrukturala dela. Eta azkenean gizarte patriarkal batean bizi dela eta hor dago arazoa. Eta gauza horiek aldatzen ez diren bitartean, eraso bai fisiko zein psikiko hauek jarraituko dutela.
Eta Edurnek esan duen moduan ere, hori instituzioen inbertsioa guztiz garrantzitsua da, estruktura horiek aldatzeko. Ez bakarrikan instituzioetan edo administrazioan, baizik eta baita ere geure buruetan. Prebentzioan inguruan azpimarratu nahi duen beste gauza, ez da, askotan jendeak erabiltzen du hitz hori lasaitzen, prebentzioa hori eskolan ingar dute. Gurekin ja berandu da, ez gazteekin ingar da. Gazteak ja gizartearen ispilu, eta beti izango dira. Gizarte guztian ingar da prebentzioa. Eta netzako lehentasun hori da, hau ulertzeak guztion arazo bezala, eta guztiok implikatzea. Eta batez ere topatzea leku bat, gizonak ere hemen zerbait egin izateko. Oso gutxi hitz egiten da hortaz. Ez da, hitz egiten da gaur ere ez dugu hitz egiten. Netzako bukatu aurretik genuke bukatu nahi, aipatu gabe homofobiaren gaia, ez? Ezkenen badirudi emakumeen ganako indarkeria dela gaia, baina horrekin oso lotuta daude gainontzeko indarkeriak. Gizonak azpitik dakau nahi eragite jo indarkeria. Kasu honetan emakumeetaz ari gaitzeiten, baina gizonen artean kriston indarkeria pila daude egunero. Eta nerabeekin, lan inberdeunean ikastetxeetara guaz eta hor talde mistoak dira. Eta talde mistoetan plantatzea dugu gai hau bakarrik mutilek ez dute horrendu nahi. Zergatik itzen behar dugu, hoi jasate utenaz eta ez gu jasaten dagunaz. Egunero daude, kriston negurra jasotzen, elkarra emate jotena. Orduan, hor badao indarkeria itzel bat, mutile jasate utena, eta bi adezkape bat da aulagoa ematea. Izango da potoloa, izango da etorkina, izango da emakumea, izango da. Baina hori denak landu behar da. Eta homofobia ulertuta berdinen arteko bildur bezala, hori oso gai larria da. Mutil izateko ezin dute elkar maitatu. Ezin dute elkarri afektoa adirazi. Eta izan berdiak gogorrak, bortitzak, zakarrak eta gauza itxuzik pila bat. Alperrak eta letra txarrekoak besteak beste. Baina, bat ezagarri daude lotua mutie eta beste ezagarri batzuk neske. Eta hortik atentzen bazea, marikoia zea. Eta ez daka zer ikusirik zure sexu joerekin. Zure sexu interes baina askoz lehenago agertzen da irain hori, eta kontrol neurri bat bezala ulertze dugu gordon. Ulertze dugu, mariko hitz horrek adierazten du gizartearen homofobia guztia mutiko ikasten dutena oso goizetik, ez dakite zer dan sexu harremana, ez dakite zer dan marikoia, baina bakite zer ez duten izan behar horrela dituak izateko. Hortik abiatzen daudena. Eta gero, presio guzti hori da jasandako guzti hori balduten egortzi dute eta hau da ondoriotako bat.